A ber, venga, hartu telefonoa. Ostia, hartu telefonoa. Inesa, lasai, Tripodean jarri eta altura pixkat eman behartzaio plan orokorra hartzeko, bai? Oraingo nere kale. A ber, galderak egino zen, denontzat balio behar dute. Ez da galdera, egia da, ezinezkoa da. Zatik? A ber, planoa gora, planoa bera. Etxeko jabeak kalean nahi gaitxu. Nola eskatuko dizkiot etxeko planoak? Ez bitxori, horiek beste plano batzuk dira. Kameratik ikusten denari deitzen zaio planoa. Ala jaina, ez dago beste hitzik? Inesa, nik uste dut bideoaren planteamentu hau ez dela egokia. Nik brikolajea egin behar dut, ez dut brikomania egin behar. Horren ez jarriko la kameraren aurrean, ez berriketan. Horren benetan pentsatzen dut kameraren erabilera okerra da. Bueno, jarri kamera nahi duzuen tokian. Eki, hartu apunteak gero laburpen askatuko dizut. Bai, eta ma ezkezkatu. A ber, venga, 5 minutuz isiltzarik bai? Egin kaso handeren jori. Bai hori. Bale, ondoren, beharrezko ditugun elementua prest daudela ziurtatu eta kitxo, grabatu dezakegu. Egingo dugu proba? Nik lehenengo bideoan taloak egin nahi ditut. Oso ondo, saiatuko gara? Laburpentxo bat egiterik bai? Bale, a ber, bitxori zuze behar dezu taloak egiteko. Presa honian, zati txikiak hartu, bola egin, gero zapaldu, eta listo. Zertan ari zara? Taba maiuarekin, errezeta berritzaia. Inesa, lanean ari gara ez egin tontakeriarik. Ze? Txorakeririk ez egiteko? Helburua bideo onak egitea da. Haze goiza daramazuna. Lasaitasuna... Ni lasai nago. Baina garrantzitsua da denbora ez galtzea. Bai, badakizu zer. Hain ona balin bazara, egin zuzeu bideoa. Nazkatuta nago. Ez esan dut banik. Ez dakit. Baina pena bada, ez? Hola, bideo ardizka ustea. Eki graba dezake. Eki? Bitxori, nora zoaz? Poltsa prestatzea. Martza hontan hilabetea. Bukatu baino lehen kalean gaude. Egia esaten ari naiz. Ez esan txorradarik, ikusi egin dut. Ikusi? Zer? Zure mobila, Instagramen duzuen mobidatxoa, Hau flipantea da. Mobi hartu jazu benetan joz. kasualitatez ikusi dut, baina ez baduzu ezer eskutatzeko, ez du inporta, ezta? Hau la hostia da. Berarekin enrollatzen ari zara. Ez daukagu ezer. Klaseko apuntak eskatu nahi nizkon. Egun osoa lanean pasatzen dut tabernan. Hainbeste badakizu. Nik paso, ez zaitut berriz ikusi nahi. Aio. Dena ondo. Sin más. Zer gertatzen zaio hori osalini? Zer ez, lanera joan bertzun. Institutotik deitu didate. Azken boladan, falta asko egin dituzu. Zegaitik ez duzu lana uzten. Errepikatzen baduzu, bekak kenduko dizute. Lasai, apunta pasatzen dizkidate. Eki, ez da gauza bera. Ordu gutxi gozartu lanean. Baina ma badakizu behar dugula. Bai, badakit. Baina bihar elkarrizketa badaukat. Bale, zu lortutakoan lana utziko du nirea. Seguro ondo zaudela. Sesioan entzun zaitut Joselinekin. Ja, horregatik nahi duzu taberna ustea, ezta? Ezeki. Harreman sano bat ez da olakoa. Ez kezkatu, jaz gaude juntu. Ez? Zer gertatu da? Pozik egongo zara, nahiago duzu nire neska autoktona izatea. Eki, berdin du hemengoa edo hangoa izatea. Gauza da beraz zu baino zarragoa da. Ikastera noa. Grabatzen hasi behar dezu? Lerre eginda nator. Deskantzatu behar nuen. Ai, egia da. Ze moz jundalan elkarrizketa? Gaizki, betikoa, gazteak nahi dituzte. Ja, gazteak nahi dituzte egun osoa lanean eman eta gero guk kobratzen genunaren erdi apagatzeko. Eta esperientzia daukatenak.
Bueno, lasai, azkenean aterako da zeo zer. Na, geroz eta gutxi gofidatzen naiz. Gaur, kurrikulumea adina jarri zamanu, etzidatela dituko esan didate. Ze panorama. 50 urte eta lanik ez. Nik bizi osoa, eman dut voluntario bezala, elkarte batean eta bestean. Ai, bira lana soberan dago, enplegua falta. Alare, kontratu eskasioetako alortzen badugu ere, gudaukagun diru zorrarekin, Etzaigu iritsiko? bideoa grabatu behar dira. Zuk egin dezu zurea? Ez. Ez dakit zein aukeratu. Ez dakit gizarte laguntzak nola lortu edo olakaren bat egitea pentsatu dut. Hori oso ideia hona da. Zuk dominatzen dezun gaia da, eta beharrezkoa. Mira, zagarriko naiz, ni hor kamera aurrean ponti power edo foto power olako bat. Ja. Arropa, zuk moldatzen duzu? Zergatik ez duzu horrekin bideo bat egiten? Bira, galtza batzuetatik? Gona batera nuen. Ala, Era ze polita. bai, zoragarria da. Eta kamiseta honi, hau josten nion. Ze potxoko dan. Neri gona gustatu zait. Bai. Ba, zita batera gutziko izut. Osta pentsatu ere, ez dut gizonekin ezer jakin nahi. Emakumeekin probatzeko asmotan? Keoa, nire buruarekin nahikoa eta sobran. Ba, bai. Egia, jo, ze zailak diren harremanak, ez? Baita seme alabekin ere. Bueno, zuek irekin ondo moldatzen zara? Somos. Orain arte primeran egon gera, baina orain ez ezagun badaukat parean. Ja, bueno, normala da, adin kontua da. Baia pasatzen den. Zenbat urte ditu Isak? Baikik baino, 7 gehiago. Berak ere izan zuen horrelako bolada bat, baina orain, zorionez, hobeto dago. Bai? Bueno, askoz komunikatiboagoa. Kaixo, maitia. Ze mouz eguna? Superona. Bizitza jandu da ederrena. Ba, ez dauka misterio handirik. Produkto onak eta egiterakoan, mimo pixka bat eta bola? Seguro ez duzula sukaldari bezala lan egin? Ez, baina nire senarra, traganarro hutsa zen. Hori tokatu zizaigun gure generazioko emakumeak. Ui, enekien senarra zenuenik? Zerbaitengatik izango da? Ze alarguna? Bai, baina aspalditik separatu ginean. Benetan? Nire herriko lehenengo dibortziatua naiz. Joder, emakume moderna zara orduan, Moderna ez, baina ez neukan beste remediorik. Pasatakoa pasata, orain lanera. 22 egun gelditzen dira bestela kalera botako gaituzte. Baina eguna zenbatu dituzu? Noski baiet, ezin dira lokartu. Bestela kabo. Orain ze tokatzen da. Marmitakoa. Bale, erropa galdatu eta banator. Bueno, eta ize, Zer. ze pasa duk pospolinarekin? Ezer, ba. Aurrekoan aurkitu nian. Esan zidanan klasiko batekin liatu dagoela. Adarra jartzen ari aiz? Ez, berak uste din neska batekin nagoelako arraro nabiela. Baina ez du norregatik. Zergatik duk orduan. Hau ez duk nire movida, baina kontatu nahi baduk. Ba, berarekin nagoenean urduri jartzen hau. Eta ezin dinat egin. Sexua zari aiz? Bai. Eta zergatik gertatzen zaik hori? Virginia aiz? Ez, neska askorekin enroiatu nahu, baina Joselinekin diferentea du. Ai, ze potxoko aizen. Jateko modukoa, enamoratu aizen seinal duk hori? Igual, bai. Baina etzekin ja nola egin berarekin. Bueno, ba ez duk ezer berezirik egin behar. Egu izan, maite baduk berakutsi eta kitxo. Ez duk matxito batena egin behar. Beraz, kendu ideia hori burutik, bai? Hori da zuen arazoa. Uste duzue garrantzitsuena handiena izatea dela, gehien irauteak goxotasunik ez erakustea, eta guztiz nastuta zaudete. Pornografia burua jandizu eta gero gerokoak. Niri bronkarik ez bota, Bueno, bale, ero bronka botatzen ari. Baina hitzegintzak berarekin, gaizki pasatzen ari du. Ja, baina nire mogi hartu zinan, eta hori etzago batere ongi. Bueno, nahi duan moduan. Baina sexuari buruz hitz egin dagoetan gutxienez, egintzak kaso. Bai, anaiatxo? Ondo nago? Fenomeno.
Hala, marmitakoa prestatzera. Eta hi, deitu pospolina.